Faldiko nenas. Anea guado naiz. Aia. Kapotx. Ta ni jo lezen doia. Bi albiste askatkariz, zuek bai jakin dituzue. Lehenengoa, plaerotakoak kromoak ataitu, Osea, txalo. Garrengo notizia, abenduak 13an arranon pintxatzen egongo naiz. Itxurain, ambientia jarri, eta abenduak 13an horrik ustega, supongo, no? Bai, animau danak. Ta zueke bai, baina gero ez juzgau, ez balin baet ondo pintxatze, porque playlista ingo, eta osea, naiz David Guetta, vale? Qué fuerte zuekin, por fin, Por fin, asako kostau zait zuei deitzia. Asako kostatzera gure bai elkartzia, porque Bai. desastria gea pixka, baina no pasa nada, nik uste hori dala polita, no? Laguntasunan alde polita, no? Como aspaldiz gara ikusten, pero dena igual da hola, no? Ta bueno, gaurkoan zertaz hitzeingo deu? Pixkan nola ezagutu ginen, no? Oso, no. Ematu nire izela irakaslia, barka. Eskerrik asko. Nola ezagutu zinazten zure bila? Kontau. Gezurra batu baino. Futbolian ibiltzen ginen. Ez tomate, Futbolian? Futbolian ezagutu ginen. No, nola da? ZKD. Bai. Ez da ZKF. Zarauzko... Ez, ZKD. Kirol elkartea. Zarautz. Zara... A ver, producción. Bai, ze. Eta orduan F nundaka, si futbola F da. Ez, hori... Eso ya es aparte. Nire DBHN. bat, o bi. Amabi, ez hai, amalau, bai. Amalau. Bai. Bueno, siendo unas teenagers. Amairu. Bai. Unas teenagers. Ez, gehiago, amalau. Normalmente balin baki, komentario. Nizu baino gehiago, osea. Ginean, gurru danita neila, zuen ekipo ego ginala, Es que... eta hori. ¿Cómo que equipo ta yo? Contau, Claro, a porque... ver, o sea... Neila leire gurruta jonezen doia osonak zian. Hemendikan muxuz. Bai. Eta orduan gure ekipoa jo zituen. Eta horrek ezagutu ginen. Barka, horrek nahi du esan bea, oza, zu barkau, ekipo goro bat entzinala, oza, no lo está... Baina edadiagatik. Ah, etzan de ona, no? Ere bai. A ver... Ez da? Edadezkazan. Vale, o sea, etzan rollo... Edades primer casanda. equipo porque eras bueno. Edades casan. Vale. Eta guri goion zigun da. Porque ona señaste, supongo, porque solidarikoak Hauek ona zialako. Ta ze postu zenekan. Es que nik ez dut ezer ulertzen futbola taz... Aian ba, playeroak asko ikuste dituzu. Ja, topo ondo pasatze, por cierto. Ikusi ianen TikTokak playeroana. Mira esker. Nola izan dagoen? TikTokak. Nola izan dagoen? Match. Bueno, Match ere bai! Match bai. Osa, aizan iteiten nire playerotako TikTokataz. Baina Match ere bai un playerotako TikToka. Orduan, como que billak nos vienen DPM. Digo, baspare, palor para que se san. Baspare, que luego me funan. Baina hori, orduan, como que futbola gatikan. Bai. A ver, nik hasieran ikusi nun jon eta esan nun, buau, esta baiatia más borde. Bai, ez esan hori. Egia da, hasieran oso seria zinan. Gero ez, hori lehenengo entrenamentuan, gero ya bigarren. Vale, esan hor nizun. Osa, izan zan, lehenengo, nola esatean plan, lehenengo hori. Mundo salgo izateit hori, así que... Bai, baina bueno. Bueno, baina behitu zenbajadan. Oso. Oye, aquí estás, marmararen bestazko ez daude. Eta zu bai. Qué suerte. Qué suerte la mía, Hombre, azken baten hemen, arratzaldian. Bueno, igandia da, supuestamente. Igandia nateatzen. Igandia da. Ta, karo, bale, behaiek futbolagatikan ezagutu zian, futboleko dena imuxu bat, zuen ekipokoain, nola zan zuen ekipoan izena. Ez da hoi izena, ya. ZK. Dale con el ZK, pues playerotan izena jartzen genitu. Eskola kirola. Entrenatzaia asko genitun. Pues dena imuxu bat. Ta hori ze ba, gaizki portatzen zinazten, o... Bueno, se puede dejar ahí, ¿no? El asunto. Bueno, ta zuek? Ez, oza, bueno, bai, karo, gero, a ver, nire... Gu, bueno, elekin astean da, asaie bukatzean eraikin baten ezagutu. Gutxi komentatzen zu podcast ontan, Lasaie? Gutxi komentatzen zu. Hemen inorrek ez daki lasaiekoan aiz, Ez, no? Nik uste dezet. Baina zendoia da ni lasaien ezagutu ginen. Kuriosuna da que yo me acuerde, beti klase diferentzan egia. Bai. Baina, o sea, como si estuviésemos en la misma clase, Beti, o sea, super guai, tal, así, ba, bueno. Ez behin koizidu genuen. Joxanekin koizidu genuen. Ostras, baina hori, hace... Bai, asko. Rollo komunillo aite genuen garaian da, bai, komunillo. Baina en general beti ezberdinetan egun da. Bueno, azkenen urtean latina bat aite genuen. Show.
Que básicamente es que no las reíten. Yo me quedé con el rosa de Rosarum. Claro, es que no les reíten. Masajeak dako zaiak. Hola, juntzitaigun. Hombre, eta beti gainaite genuen, ez dakit bat esan, baino, jute ginean latineko klaseak esala lehenengo orduan, eta imagino, bigarren orduan azterketa bale magenekan beti esate genion anderinoai, irakasliai, mese utziko ikasteko denbora, no seke da, beti beste gauzatu egiten dute ginean. Eniz guatzen. Te lo juro. Así aprobábamos luego Bueno, todo lo demás. motxian, gula zaien ez autoko. Oida, baino, nahet zuk esatia, oza, nahet zuk esatia nola ezagutu ginean zu tani. Eniz guatzen. Es que ni perfectamente batzen naiz. Bai, pues, Ian, obviamente, zukian presentazio zuen norbeita urringo gunean bere laguniko nena. Bai. Olako, oza, beak lagunako laiteitu, egun batian. Bai, hori olako. dira. Baina, es que... Eniz guatzen. Baina hori ona da. Lagunak ena, dizan. Anekdota bada. Lagunak Ona. Ba kontao. Osa, kontua da. Ez dakitze kontau berde zuen. Osa, zuek nahi nun kontatzen inorez da guatzen. Baina, bueno, ni kontauko, Ni ez no? guatzen. Lagunak. Laguna. A ber, han eta ni ezagutze ginean de zein ginean zendoia batikan. Ta hanek zendoiai, esatezen alo, ai, pues tope majo mateu, ta nik berdin, zuretaz. Aldezan. Ta behin, pues obviamente, ba, nien honian zendoiak, oza, askotan kaso ite ginean zan, ni zendoiakin neolako, o ane zendoiakin zolako, da orduan, ba, kaso itezea, no? Oza, kaso ite ginean. Baina behin kalian aurkiu ginean, zu bakarrekan da, ni bakarrekan, ta guatzen ez bilakin genula. Aia! Oza, ez agur. Aia! Ta biak momentuan zendo de WhatsAppez. Aia makaso ingea. Serio? Nik beste gauza kontau ernun. Gero, klaro, Gilborra. Google egin entrenatze genuen. Ai, ez berdit. Ta, hortik pasatzen zinean, Nire zoatzen ezertaz. beti kaso ite zenun, ta gero jonei hola idazte zenuen. Hori guandik ariteo. Kaso, Hori tío! guandik ariteo. Es que nire, oza, nik guatzen aiz lehenu alo, como, nola zendoiagatik ezagutzen esun, porque zendoia kontatzen alo, zein zeinan y esas cosas, da mierda sartzen sin zuretas, no, ba... Ta zan como, ai, que guai, pertsona honi ezagutu nahi diot, you know, girl. Orduan parte eskerrik asko, amor, porque zuregatikan pertsona un marmarriaren dago. Eskerrak. Ez da ezer esatea, no? Digo. Ta bueno, esan deu, nola ezagutu ginean, bendito dia, no? Maian, aldaketa haundi bat daola. 3 papel daude, norbaitek aldo esplikau zein berdeun. Porque es que ni ez da nahi esplikau. Ba, papel hauetan Period! kriston marra zuzenak inditu norbaitek oso pulso onakin. Andereñoa da. Irakaslea da barkau. Magizikazio. Eta... Deskonzentra bendia zuen. Ah, hori. Goau! Goa! Goatzezea! Ta ingo deu, gure burua margotzen hasiko gea, Hori da. o hankako O enborra burua. o burua. Eta gero ondoko pasako jo, eta guria egiten segeu Hori berko. da. Ikusi arte, Final result. nola egiteko. Ordu, nik uste, hase baino lehen igual papel bakoitzean goian jarriko du, bakoitzan Vale. izena, rollo jakiteko zenen, oza, zenea igan margotzen, no? Ta nire ustez guaiena da, ja directamente hastia beste pertsonan aurpegia Bai. egiten. Porque nik nire aurpegia egiten ematez daka grazia, porque guapo Ja. yeah. naiz. Ulartezo. Vale, vale. Vale, ordon. No, ondokoai. Ondokoai. Bai, ondo. Vale. Hemen jartzei zu izen. Hemen jartzei zu izena. Pero está bien. Kriston gaioa. Que hori gero diseinuan, por cularta jungo. Pero ala, es Es que hemen dala falsoa. La que me ha pedido que corte Asko mozteu, Asko mozteu. produkziokoa iburuko mila jarri zaio barkatu. Ezin du gehiago. Pues Vale, venga, va. Margotzen aigan bitartean, obviamente hitzen ingo duz, hau ez da izango gu margotzen da zuek, guri ikusten nola aigan margotzen daenak isilikan, osea, gai batetaz hitzen ingo duk, que, de hecho, Jonek proposau du, eta zuri esango izu. Nik? Zuk esan dezu, amor. Sí. Ah, gaia, vale, bai. Ah. Vale. Bueno, Es que ves, zue bakarrekan, Es que... Orduan. Vale, gauza da... Vale. Gauza da, hori, gun nola ezautzegan oso... Agia. Ba. Julen. Juna. Ke ikastetatik ezautzegan, beti hitz egite genuen leheno, ba, ez da bat... Utzikara zuen, serio. Bestatek hitz egitea. Ja, venga, ya está. Ez. Ya está, ni puta grazia. Ni puta Baina, ez grazia. daka grazia, berez. Vale, venga, va.
Bale, gauza da, gaztea ginean. Joder! Nahi balen basoa hasi margotzen hasi, eta zeite du, banaka esan ze espero genuen izango ginala gaur egun, edo nola nahi zuen dinamizau. A ver, Zuze irakaslea dinamizau pixkat klasia. Ez da oso exactua da. Ez. Plan, ba, uste zenula, ez dakit. osea, guri pintau digu beti 20 urtekin, no, ez dakit, etapa hontan. Alde zuen pintatzen. Ja, izango zala Venga. gure bizitza, en plan, bizitza resolbiuta egongo bali mazan bezala. Totalmente. Hau berdet. Ba, jode dut esa. Vale, Ba, bitartian. Hartu. vale. Ian, Cristo Moreno ingo izut. Bale, baina alde zuzek eski tope onda izan hitz egiten. Ja, egia. Vale, bueno. Que beti ba, pintau ez dut. diguela... Hori, etapa hontan, ja, bizitza pixkat resolbiuta barkau, Bai. Eta, ba, Ez da, hola. lan batekin, en plan bizitza estable bat pintatzen bezala. Total. Etxe bizitza baten independizauta. Zarautzen etxe bizitza. Ja, Wow. ekonomikokire inorretaz dependiu gabe. Ja. Ta hola, ta bueno, aiatzen zen etapa honta, eta nahi me encanta, etapa hau, Bai. baino, Eta ibazu, hostia. A ber, nik uste bai egia dela asko gustatzen zaigula bizitza romantizatzea. Ai, ez. Pixkat bai. a ber, txikitatik Txikitatik- hori erakutsi gue. Hori da. da, nik hori izango nuen. Gehiago Osa, erakutsi hola nuen. erakutzi guela lo romantizatzen da, ez da hola gaizki, baina gero iristezea edade batea, osa, gure edade adibidez, eta, hostia, hostiak daude, nunca mejor dicho. Bai, a ber. Osa, ez dakit nola esan. Osa, Bai, ostia daude, baina nire ustez beste modu bat dakazu ostioek karo, beste ikuspuntua. aurre egiteko, osea, ostioei aurre egiteko. Osa, zu adibidez, pentsatzen zenun gaur egun lanian nengo zinala. A ber, Ta potoki, gero zuk erantzun. noain dale bete batzuk gure nun uste. Osea, Hori da. nahi Osa, esan, a ber, guri pintau digue ikasketakin batez ere karrera batea sartu, que es la hostia karrera sartu, eta karreratik atea eta lana. Ja. Realitatea izan da, karreratik atea, batez ere, bueno, magiz ikasi zenantzat, karreratik atea eta... Ja. Hola! Hola mundo. Ze hostia itetu hain nire bizitzakin, Ta hori gogorra da, Oso gogorra da, nik adibidez, bueno, beka bat inulako eta ez dakize, entreteniuta egon itzalako, Nire baina hor. nire lagunak unikoak, ba igual momentuan hasiera baten etzekaena ezer karrera bukauta geho, oso jodiuta ondia, porque Bai. esatezu eske bain ze hostia itet. bai, Ja. Barka frustrau hori esaz. igual ezin da. Bai, alda. Osea, Bai, eta kriston frustrazioa, baina... Claro, baietz. bada, osea, nik uste ere bai azkenian, osea, nik adibidez txikitan esaten nun, jo, ba, karrera nahetik hasi, no? Osea, enekin momentuan zein, eta gero hortan ingoet lana. Ta oain ere bai Karrera banda izan unik hasi txikitan. A ber, osea, Nik todo lo contrario. pizkat hola erakutze gore, bai, igual hori fallo bada. Al, ze txikitan izate, porque ni txikitan heladera nahi nun izan. Bueno, nik ni- superestrella bat nahi nun izan. Nik ere bai, eta oain ere bai. Bale, haitu baino. Nik kantantea nahi izan, y lo voy a Nik conseguir. arribatiko, Heladera, Helada ai, jartzen. que Ai, mona, sako salada, pegatzeizu. salada, ba, barka baino, gehien odiatzeten lana da guain. heladera. Arginan honi nunta, ja, ez dut gehiago ingo bizita. Esateu eskumutu Baina, basako asako diteula. bali jozu hortako, Batez ere jende zarrakin. Ja, es que Bai. Susa como... Heladeia? Bueno, a ver, bai, heladeian, zarrak ez duela guajate. Bai, baino. Baina, Jone- arginan egon zinala, egon zinaneko epoka batik. Zarrakin oso ondo, emate zinan. Bai. Es que Jone ez bale mazo ezagutzen da, mitika personalo, aitona gamona bat pasatzea da, como, oi xalau, xalada, eta como, eskelit. Baina bai, pegatze izu. Hombre, hortan nahetin lana, orduan. Ja, osea, ze ikasi ezu, jendeak ez dakila. Bai, ez dut esan. Nik izarten angintza ikasiet. Period. Ta guain bukaudet karrera, osea, bueno, bukau nun ekainan, osea, TFG-akin. Ta abenduan, osea, udaran egon naiz peajian lanian, ta guain segituan lana lortu. Es que marka. Osea, ni justu, osea, gira frustrazioa eta hori dena esatetera, baina justu nik kiston sorte aukiet, ta hori iraia bukaeran ja lanian hasi nintzen nik ikasieten zo zertaz. Ta hor jarraitzet, ta No. bitartean ebai, tasiko zentro bat. Zuk nahi zenun betean ikan gizarte langintza ikasi. O bueno, gizarte langilea izan. Enitzala oso nota honak atatzeko orduan, laseien nire ustez asko esatze zuen. Exigi buite Exigi guite zuen da orduan ni bizita guztian tonta zentu naiz. Presioan dekalazea, adibidez DBH irun, que ez dakizula ni batxi ingo zunu ez, eramantzegoela Donostira uniko zea batea
rollo... Bai, guazten Postilloak zeudela y tal, da Ta único denaz- jendeak hitz egiten da Aitu, hola. dena zientzian asan. Hombre. Ni guau biten naiz, ta ni en plan, nik ez dut eserringo Ta sakote, zubik hau Justu ginen. gu letretakoa. Justo irurak letretakoa. Ja, gu hirurak Magiz, letretakoa. gizarte langintza da kasetaritza. Osea, letretakoak onena gea. Puntx. Egia Ta da. zuk beti nahi zenun kasetari izan. Ai, nik bai. Bai, Osea, zure beti batan. anekan... A ber, egia da gero kasetaritza barruan como rama desberdina daude. Osea, rollo, esatezunean kasetari izan ezula, ja denak jutia como, buah, idatzi ingo ezu. Ta ni adibidez, osea, gustatzen zait idaztea. Y anda igual tipo, zainbeste. sálvame. Bai, mikrofono naiz batekin ta pantalla. marma. Sálvame. En la pantalla grande, laizterrian. No creo, oso zaila da. Bai, ja. Oso zaila da, baino, Gu osea, konfiatu. enaiz como prototipori de kasetari de idazten Ja, eon. bai, ulertzei. Osea, gustatzen zait, baino ez dena izatean ere Bueno, eguneroko hori. Osea, guain adibidez beka batekin, zuk esan dezun beka horrekin, guain nago gukan da tope ondo nago. Osea, les amo eta kriston gustoa. Ta idaztenen ez, eta horrek bai laguntzet, como nire idazkera hobetzen, porque beti da hobetzeko zoze. Beltza ez dago? Ez. Ez dago. Nik ia Tope. nik kanakin indut. Barkau. Ja, gauza bat, amor, pasaintzea. Ma, pixka pasazea. Gauza, nire aurpegian futbol kanpo bat emateu. Ai, no, A ver, ez! Aizutan, Joder, aizutan zorgin zudurra dakat, ez. Pixka, benio. Bueno, beto. Polipera bendiz. Ostera, barka pixka baina hau pasazea, gertu erakutziko. Itxu nahi, aitu gauz bat, fijau bertate gauz batean. Ez dakit zu fijau zean, indizuna. Ni metxa metik adatatzen eskizula. Nei, Aitu, a ber, baina hemen ez gauza bat. Beti piztinako gorrokin iguala gertatzen, beti hemen hola nago. Osa, hola askat, metxak gauzat. Hau erakutzen goen, ez, karri, porque... Erakutzen. Bukatzen Ez, dira. merezeu, osa, india zon, osa, gauzat. Ez dakit marraz. Ni zikindiko nahi fijo. Fijo Osa, zikindiko nahi. ondo ikustea, behitu. Osa, pasa indagane, osa, pertsona hori. Ez dakit marrazten. Ja, notatzea, uste notau duela. Joder, Qué fuerte, zendoia gero, espero, nei hola nire kurbitak itia, eta... cabrona. Ta, adibidez, zuk esan dezula, nahizenela superestrella bat izan, Ja, sí. gauza, eta- niko handikan hori nahet izan, oza, ez da txikitako kontua. Ez, baino, ni... Ni txikitan juntatzen izan izarokin. Ah, bai. Ai, izaroi musu. Ta gure planak zian, Berde, marroia. gure planak zian argazkiak ateatzeko gehau, o, bueno, hori, en plan light. Baina, gero bestela... Gero, barka, baina, gero Bai, fotozia tengo- eta zitzein berdeu. Gure ingles inventauan abestiak inventatzen genitun. Una dia, Ze infravalorautan ingles inventauan itzeitia. Barkau. Inglesa baino saio da Bai. hori, eta jendeak ez du baloratzen. Ta gero gaina, Vale. zakite genitun, de bai, Banik borda hoite orduan. konkursuak. Zerrenak. Ba, inventau ite genitun. Ta Bai. konkursuak ite genitun. Halloween noche de terror, eta hola grabatze genuen, eta bere txekoak engainatzen genitun. Eta horren igual ikuste zenun, bera eta hor dia zombian egiten gure atzetik, ez dakiz eta Me guitaten encanta. kamarakin graba, bai. Osa, Baina zuen tope, thrillerrak osea, ite zenituen. Bai, orduan guk aspiratze genuen a superestrella. Me encanta, superestrella. Ba, niko handikan nahet izan, Zena zuka ez ezi izan. kantau, o interpretat Kantantea izan, nahi izan. o aktoria, Hombre, pero nik ja ez artista den nahet nahi, izan. Baina artista, bueno. justo artista aldezuiz. Osea, Ai, eskerrik asko, produkzioak esan du gana izela. Ez izan Ya está, bukauitea kapitulua, ez ya egia está, da. feliz. Justo zu moite salo, fijat, artista. Ja, Bai, pero zuk aukera oso bazkazu. zaila da. Ta, a ber, edozein aska aukera eta Aizu, kamara baina nik Bueno. adibidez ez denai artista izan. Hori, Ah, bueno, ja, hori aukerak ez ez dazkau, oaingo Osea, zer espaino. Ez que ez dazkat esan behar baino, bueno, ez dazkau aukerako oaingo espaino. Nik alare, ja, enun aspirau porta, egia esan. Ez, Ni txikitan inoiz enun nahi izan, osea, enun nei, osea, benetan... superestrella bat izan, osea, nitan nola. Eroskiko kajera nahi nun izan. Ai, ez que hain xalada zea. Eta veterinaria. Ah, hori bai, hori Hori tope tope, zuzan. osea, hori animalia Bai, hori fanatika pixkat- zera. Aldo kambioin. Vale, ni pixkat pasain naiz. Bai, nire ustez ere pasaintzea. O sea, saco egia cosas esan. de hecho como si fueses en plan... Nire zendoia, ustez, ¿sabes? Ona. nire ustez injazualo, bekainak, A ver. kromoan agertzen Arretzikus. eskiten bezala. Bai, Kromoan, kromoan. hola. Ba, O horre sea, bai. pasain naiz pixkat baino nahi gabe, vale? O sea, Bai. o sea, a ver... Barkao. Ja, o sea, zer da hau? ez da, eta belarri hauek. Gaina nik izan txikia dazkat, justu. Es que nik uste. Zaina nua dazkat. Gero hau bat zume hau. Bai, gero bukan erakutzen dugu. Osa, hain pasa,
Ta enborra, gauza, ane bai pasa lan diakin, campo de futbol bada, ZKE dau, ZKEF, Eusko Kirol Elkartea futbolean. Jo, ez detin maltzurkeiakin, ez que ez dakit margot. Hombre, espero, no? Espero ez dala batzuk. Aizu, bani Zuk bai, batezu, zuk bai. zuk Nire lamia musu bat horre. ematezu. Lamia bat. Kiston pila matet. Bale, ustez bai. Bueno, Bai, Guau, hau da fotosea. zaiena, bale. Nire ustez jende asko identifikauta zentuko baino, ke pena gaur egun oaindik ez dela eramaten fotosiak, baina ni bueltauko netan a esa epoka, Bani ez. nukeatze ginana fotosiak iteko. Bani ez. Bani, a ber, baino, Zu bai. baino zu ez, hemen, zu oporreta gute zanean, itezu, fotose. Hombre, pirio da, amai jartzen Izkina danetan. Zu oporreta gute, bai. Irutze zaizu. Eneiz zu. Ez, Fotose zu justu sale. Zu etzea, ez, zuzea más de gauza, Nik zera, atatiet bitxiak, jendea hoi da. baino. Osea, bai, gauza random, bai. gehiago joko zen un rollo, igual, hasta hanetan ere fotoak Bai. o Bai, produkzio bai. guanak ezuria. Bai. Lotxikane Maitasun handiakin gogoratzen. Epoka hori. Gauza, Kanpina iotzu ginean argazkiak atat. Bale, zaratzeko lekuak zein zian. ui, kanpina da. Kanpina, bai, Kanpina. porque kanpina gaina zenekan, o belardia, o moiarri, o biztak, Moiarri, bai. zarautzea, o Hau moiarri bera jetxi, Are. eta uretan, eske, kanpina, Kanpina erresa basan zan. klabe, baino Malekoiare bai bastante mitiko, Mitiko harriak, dama ondoko harri horiek. que hori gaur egune bai nite deula. Ta portua, nos meten juntaste portura. Bai. Bai. Fa, que lache, Nik o sea, uste por baietz. favor. Gero, Ta nola zan? muntxio, nola da? Ah, hori ere bai. Horrea, muntxio, enekin. Mutxio are bai. Jo, Gero zan mitiko... Zein zan hori? Mutxio. Mutxio, portugoian. Ah, bale. Gero nola esan mitiko, tio, nik ikusten nun mundu guztian Instagrametan paret hori bat, mostaza, Ostia. Pasako pasaraz. bai, ikusten nahi niz hemendik. Osea, beso bat beste. Hola, Ja, no? kizton txarra zea, tio. Es que Naita hindu, Aqua- naita hindu. Ez que, Ez que ni hain izten nahi. Zaiatzen polita. Kariñoak initen. Polita iten da. mundu guztian Ez. jute zala eta esatezen ura, baina, hau nun, Ni kona. Ez, ni baki zertaz batzen naizen. Ez, tio. Leno tope moda antzeola, honeka arribati parekoa, Ba, ez. horko bai, terrazita. hori da, horko Ta terraza. horko Hori toldik egia. hori Bai, hori. bai, Hori tope, Eske hori esan tope dezunean- tumblertzan. Karo, Oaingoa estetik. Oaingoa estetik, lehenoko Tumbler zan. Zuek pertsona estetikak konsideratzen Ez, zazte. anti gaina. Nire ustez, Osea, enaiz bat. ni enaiz konsideratzen, baina askotan saiak erait eta gaizkiatatzen zait. Osea, Zuen enaiz, ez pixkat igual bai. baino saiatzen naiz, baino ez zait ateratzen. Osea, ulertze zait. Ez, atatzen zaizu, Saiatzen naiz, tio, Bueno. baina ze saia da mundua, o, estetiken mundua. Egia da. Baino hori, Ez que ez dakit ze pinta oso. ja, eske saia da markotzen. Seguru gurekin bat eingo goela. Helburu hori izan, pues, adibidez, senkikin inunean kapitula, pues, guai esango zan, kapituletan egin Bai, nire bitartean naia- makiatzia. nire- Be guaia da, pues, porque te elikatuaz de la gente que sabe. Kan inorrek ez daki ondo margotzen, baina, bueno, ba, elikatuko ga gure artista zena horretaz, no? Bai, barge. Baina hori, ta... Zemo zeiz azte? Gazi. Ondo. Nahi pizka, oza, pizka tarda bengot, porque jertzen ez margotzen. Baina hori, eta beste gauza dira una komentau, que astu intzait ane zuretaz, porque mira, hobezo zuk esan fotosea guztu dut eskizula. Ane esan la mítica persona, A ver, bitu, justo men mobil badao. Ez que tope usteazu. gaizkera. Bai. Ez konta hori! Jo! Hase? Ze uste zuen konta berten nula? Konta berten No. Zenei, jo bestiai. Beaire, bai, hori berten nion. Ni? Taka, no. Ta ni nola nintzen batzisa. Ez dakit, zutan eginan mitiko Zu! Ai, hola ez! Ai, itxoin! Targazki bat ateatzen zen nioneako Bost, ya, ja. buah! Bai, tipo playerotan. Hola jarrita. Zer gertatu Ya me playerotan? dices cuando eta. Ya te he sacado tal. Broma. Ta hola, horten naiz, kiston mala hostia. Claro, playerotako kromon atatzen bezala ezagutu nun nik, pixkatu lertzeko. Ba, nik Baina gero, Ba, nik ez ikusi que zure... maitagarria. Ba, nik ikusi zure playerotako fotua, Sheila. eta ez zait, osea, ez da hain Bueno, seriosa. ez du hortazitik porque... Ez da inbesteako. Ja, Exagerada. oain denak kromoak erosiko ditue, Bueno, aizu, erosi. erosi de hecho, que tope, nire ustez barko baino, osea, ideaza. O sea, se supone muy eskutan zeola. Ja, bueno, da igual. Hemen Baina, dana falsoa. azopa esan bernuna, ane, jartzen zanean kamera bezala, karo, nigo atzen ez epoka hortan, osea, ez da txulatzeko nina, pero
rollo, denak iPhonea genekala, baina nik igual nekan iPhone 6. Beti goitik. Aria gaitza, esan behar nun zeitea. Segi. No, pues, bueno, pues hori bostu. Besteak back marketikoa eta zuzea, media marketiko bosten Europa. Ez, nerio. Besteak pobre gilartazu! Barkaino, goatzezate, nire batxela guarte Samsung batekin honintan. Ta, kiston posi bizinitan. Goatzezate Samsung. Funda gorria. Kiston posi bizinitan, oza, benetan. Ez que, xagu bezala. Zein da xagu, konta hau. Ez. Gauzat, iPhone hauen ekedau como de super aberatsa. Ez, baina hori ez duzu bukau. Ez que, historia sin más, pues, nire mobi erabiltzezala beti fotos egiteko, eta guatzen naiz, hanen momentu zanean foto katatzeko, igual zeu dela, 8.000. Baina, porque gora itezulako, Aberasi, Eta itezun, bai, bueno, bat ondongoa. Ta gero ni nire etxian almacenamiento llenokin egunero, WhatsAppeko konbertsazioak borratzen, porque pertsona honek ez fotoziak itezizkin. Ez zan inbestako. Ane, fotosero igual 2000 argazki atatzen genitun, ez da broma. Genitun. Claro, porque igual jone danik 10 da zu 5.000. Ez pasa, ez da dia. Si zure... Maja! Osea... Exposed, eke dau. Baina, bueno, baina kontau segundo xagu, pasatzen- zein da. xagu. Ez que, oain, intrigate hau, Ez. zai. Ez da zuen kontau zen xagu. Zertako nahi be jakin. Hombre, ba, jakiteko nola etorri gehan. Vale, nire kotxe prehistorikoa da, xago. Ez da... Ai... Baina, eske nire maitia da. Zure xeilo. Mitiko kotxe xalaude, en plan, videoclip baten topondo gauko zana. Aitona monana. Aitona Bueno, monana. próximamente Marmarianen bideo bat ia nor barruan. Hombre, ba, bai, oza, leheno zante berekin itzen gonula. Toto kantatzen. Eba, ez da broma, ite du videoclip bat, Marmarianako. Ja ez hau aspiratzen. Zika Supuestamente itzen inberdez, Oza, galdeu eta isile Se gauza. supone kai serio bat eta ziten behar deula, jende laguntzeko. Ja, hori egia da. Lagundu. Ez lagundu ez, baina, bueno, pues, nahi gustatzea eta itzia gauzak, ba. Bai, en plan, esatezula, ole, bai, iguala Osa, nahi igual diru memokok Se margotzeuen, no? A ver, ez deu nahi jun... De sabias. De sabias, tampoco. porque... Ba, Porque no de fue una sabias, buena. Horikan baino. moko batzuk da. Porque... Azkenian, Hori, aldo komentau... Ja tema gukau deu. sí. Eldutasuna... Hori, nik hori. Ella Claro, o sea, supresionau. pixkat izan da como vuelta Bai. al tema, porque Bai. pixkat juningea fotoziak. Eldutasuneko espektatibak eta pixka realidadia, claro, hori, pixkat komentau deu etapa hontan espero genula oso independientiak izango ginala eta ia bizitza pixka resolutat ez dakize, barkau. Deitu jazue paleta, baina nik lehenengo nomina jaso nun, eta enekin por donde iba todo. Osea... Baina nik ikusen un interneten lenguan, xanizen bideo bat esaten, ¿quién es IRPF? O como se diga. Ta, jurau esan nula. Ez lei. Es que... Ba, kizu ezer da. Dai, Ba, esplikau, meses. ez. Porque hauek ez daki, beren. bueno, baina... A ver, baina zer Hori da, da? como... Claro, Kiston pari da botakoit igual. Julen, zuzendu jazu. Nesatu. Hori uste dala. Usted, o sea, ez funau, Usteak ez vale. diestel. No, es que Ez duzu rubia funau, tonta. que Ez no. claro, baina nekin klaro gehatzea, inorrek ez digula esplika. Hoi da. Claro, nahi, hemen ez da, Hori da. hemen ez da importantia Bueno. ze esateun, sino nola, o sea, inorrek ez dugula esplikau. Vale, eta Pero gobernuak pensaba. kentzeizun porcentaje bat esela nominakin batea, jak como directamente kentzeizu, gero, ba, pentsioan eta hau zehatzeko. Bai Gestionatzeko. bestiai gestionatzeko da, bai gero Gero, etorkizunean. etorkizun baten Zer gertatzea, zubian. ez baezu renta zehau ber, deklarau ber, ba, ondo etortzeizu minimo gestia. Vale, eta nik galdera, Ta hau zeba ez digu erakutri inon. Ez dakit. Porque, claro, nik gauzat esaten izut, baina eskolan super guai, porque sexu eziketa ukitza genuen, droga eziketa... Hori justu importantea da, ja. No, ondo, baina hauek olako gauzak ez. En plan, Bueno, como... lehenuok enduko nun beste zoze, No, no. zeziketa baino. Totalmente, no, ziena esaten hori kentzeko. Barkau. Sino que nola olako gauzak ukitza genetun, ba, altzuen, como, zoze finkoain de rollo... Ba, ez dakit nola Bai, dut hori asignatura bai. horre, baina Es que, adibidez, bizitza gaur, ikasteko. bai. Eta hor sartu droga eziketana, sexu eziketana da IRPF y... Bai, Ez hori que bai. gaur adibidez nire lankideak ino naiz komentatzen, eta esan dit behaiek, beak azpeitin ikasizun, azpeituko da. Ta Haupa azpeiti. beak asignatura bat eukizun. Serio? Prozedurako ez dakize izena zula, eta A ver, es que olako segurazki- gauzak emate zituen.
Aitu, segurazki ekonoin deunak. Bai, baina ekonon esplikau digue... Pasaite, Segurazki esplikau dugu teorikoki eta orduan, ez dezu Igual ez azkenean. dugu atendio. Bai, igual, bai. Serio. Bueno, Baina eske nahi adibidez, oso ondo dago teorikoki... Zero pertsonalizatezue, oza. es que... Ni bat herri nago pertsonalizatzen. Ai, que mona! Serio, porque... Bueno, gero aldeuin, beste ronda Retoques, azkar bat. venga. Ah, Ni nire gura izan hankak. Bai. Ez. Bakoitza Bakoitza bere gura Bakoitza bere itokatzea. gura. Bai. Ezat, kizten handia ibile. Bueno, eta nik izton txikia da. Es que pitu, ya no la hacían ba, ¿qué hago? Así que... Baina, bueno, al tema. Nei zikudia zuzun nahi kuello, así. Bueno, Ez, nik indet, hori, no? Es ni Ah, bueno, No sé. bueno, que hau ikusleak ez dela ikusten. Segite dut Zer ez dakigu, IRPC... Oain, hori esan deula, uste genula gure txetxu aukiko genula testek. Ai, bueno. Good luck. Baina horrekin zena zuen. Hori ere bai igual egoera aldauen dalako, Hombre, bueno, nik lenguan inun kalinkesta bat, bitu. jendia galdetzen en plan, errentak igo dian, oza, errentan inguruan, eta rollo galdetzen, soldatak igo dian bezala, bizi kalitatea bai igoan, eta jende asko kesatezin, en plan, jo, basarautzen, obviamente bai, en plan, sabes, porque, a ver, barkau. Nipa, baina, inevitablia dela, oza, porque ikustezu Zarautz, pues, pizkat, turismo... Osa, ez dakit nola esan, baina, bueno, Zarautz nahiko entzuna izaten nahi da, eta horrek sekartu, pues, bizitza, garestitzia, eta gero, guk etxe putikan ez eukitzia. Orduan, ez dakit, ze pentsatu zuen horren inguruan, baina nik ez dena etxe gabe gea. Ba, asuntua... Nik proposamena, hemen dikan gazte denai, ite deu camping bat. Vale, tope. Etorkizun baten. Tope iruditzen zait. 3. Javi daudela. Javi camping daude. Ba, guk ite deu, baina ez camping de rollo aste bat zinu. Bueno, etxea Zarautz lortzen zeunak. Salberdinoko belardi hortan. Zarauztarra. Ez, baina guain okupauta dago. Guain Gabonetako... feria. Hori gira ike jaungo naiz. Nire erdiaroko azokan nun dago. Ez da hola. Dira... Ya, altitón igual villa, Harry. Es too much. porque, O sea, nos estamos viniendo arriba. La ciudad de la feria, o sea, digo, es baino, a ver, que en sí, bueno, Twitter erabakiak alde bate utzita, no? Pena matik, porque cerveza feria. Uy, cerveza feria. Cerveza feria, buah. Oso bai asan. Tío, bai. Horko janari usaia, jaboian da usaia, es que, buah, amo. A ver, nik esan berdet, como buena friki, Gabonetako frikia handi bat duzela, asko posten naizela Gabonetako merkaua jartzeaz. Neire bai, baino... Baino... Bai, bere xarmasekan. Bere xarmasekan, eta... Osa, a ber, que igual gero etorkizun baten jo... Ez duzu zuri jarriko, Jingle Bells kantatzen. Gure Maria Carey. Hombre, ojalá. It's time! Grisha Vernon. Ta Ian, Santa Claratik atet. It's time. Ez playa la musika bizela eskairetan kan. Oh, she's bad psycho. Ba, gaur ikusetan montatzen ari daia. Alo, gure bai, nire bai hortik pasan naiz. Ta zue jarri osue Gabonetako... Ez, baino... Janat jarri. Ez que, claro, nire lankideak... Mirando arde jartzen, Ez, ba, nirean beti zubila. Zene jarriko? Zuk. Jarrik. Nik esan berdet, bueno, eskola baten itet lana, eta... Ez ganekin andereño. Andereñoa esatet bost mila, desbarkau. Nire lankideak ez dituzten abenduak bat arte Gabonetako kantak abesten. Porque el Grinch da. Langilea el Grinch da. Lankidea. Langilea el porco, lankidea. Guen jepa da, eskolako jepa. Digo. El Grinch da. El Grinch da. Baina abenduak batetik aurrea... It's time! Tankela... Nei pixkat zudatzei Gabonak. Nei iruditzen pixkat eskuzaiala como... Hombre, bai. Irudikatzeko alo denak posi gaude. Ez dakit hola pentsate zuen. Ez, nik ez dut hori pentsatzen. Baina digo de... Iruditzen zait serio alo, aunque nahiz da pixkat irreala izan azkenean era... sortu iteula posigote hori. No, si ni lehenengoa naiz... Bueno, obviamente, familia eta hola... Hori da, Eskusa. bai, Egoera unien gaudelako. Ta, ere bai, bueno, jo que se... Bueno, geni lanakat, por cierto. Bai. Etarte ongolarian da de parranda. Grisa berde. Ta zuek, oza, itzein deu pizkat, hola, ze espero genuen leheno, ba, oain izango gineanataz. Ta oain ze espero zue etorkizun baten, oza, imaginau, ba, itzein deu 10 urte, bueno, 10 piko urte genezkanian, ba, ze pentsatzen genuen 20 piko urtekin izango gineala. Ta oain 20 piko urte azkaula,
30 urte hau... Bueno, Txakur 30 urte bat. sako da. Txakur bat. Hemendik 30 urtea, Ez, Claro, 30 ez, urtekin. 30 urtekin, No? gaizki planteo dut, esaldia kasetaria naiz, baina akatsak egiten barkau ditut. zaizu. Bai, gehiagi barkatze zait batzutan. Venga. Baina, ze espero zuen buruataz? Ni txakur bat nahet. Bai. Baina, pizkat gehiago garatu. Osa, txakurraz aparte zoze gehiago nahezu, Hombre, ez dakit. lana adibidez, Estabilidade. lan honekin jarrituko zenun, ona ezu como beste... A ber, gau ez izatiak nei bintzat, naizela pertsona lo asko ite, lo asko itea gustatzeiona. Ja, eske gogorra, Gogorra da. Bat, hau, izeren ez da lanagat, nahikoa. gauak dialako, bestela Ja. kiston posik nago. Ta kiston onden ematen naiz behaiekin da, asko gustatzen ere lana. Ja. Baina, bueno, ere bai probatuko niton beste gauz batzuk. Guztiz. Azkenean, nire lanak ona daka, pues, kolektibo askokin aldetela egin lana, orduan, oain immigrazioakin nago, baina... Bai, beste beste mila, bai. Beste gai baten zentra. Bai, eta gaina ez dakit ze gustatzen egiten ez gehiena, orduan. Nik uste hori probatzia da. Bai, bai, Eta bai. zuen oso Mendikan. sentitzean. Bai, gaina honetan mastera, a ver, mastera buka bordet gaina honetan. Egia, bueno, poco a poco. Eta zu, Ni... Etxe bizitza baten, akaso, espero du baietz. nire espero. Eta... Berdezue. Esperoet lanian, eta aurrezkuntzan gaina garbi dakat. Hombre, hori kasi baizu. Asko... Igual dezu beste zuzu. Ja, baina, ez da igual. Ja. Aldura Asko zu, bidaiatzen... Eta zuekin. Ze ondo. Ba, nire pixkat berdin, espero, oza, kasetaritza munduan jarraitzea, baino igual pixkat nik naeten... Oza, Baina ze proiektu nahiko zenun euki 30 urtekin? Jorge Javier. bai, zera... Ez, Ez baina ez. igual nire Nahiko zenun oza, zen. nahiko non igual nire Jorge programa Javier. bat euki. Hori. Ze, irutzen gauza asko daudela... Euskeraz. Bai, Bai. oza, a ber, oantxe bertan eros, oza... A ber, gero ere bai kasetaritza munduaz, Ja. oza, da, deitze zuen tokia Bai, zoaz. bai. Orduan- Ematizkizuen aukera. Hori da, orduan, ba, pixkat zu amoldau bertzea horta. Bai. Baino, ez dakit, irutzait gaur egun badaudela edukio programa asko gaztea infokautaino, benetan nahet batin, de benetan. Osa, ez dakit ulertze zaiten. Bai. Osa, marmarrean pixkat bai horretik hasi izan. Osa, a ber, nahi nolako podcast batin ital, baino, joe, nik ustet gaztea infokauta bendikan gauza asko falta iala, eta pixkat Ja. ahots o esperientzi real oie Bueno, baina falta non baitetik iala. hasi zea, ez da gutxian. Totalmente, bueno, a ber, hau pixkat bada gutxi marmarria. Bueno, saiatze geha, eta nahet segi marmarrian ekin, adibidez nahet beste demoraldi batin, da igual, ba, jo que se, ba, pixkare bai hobetu, niretzat bada, kasetaritza hau. Claro dala. Porque igual asko pentsatu que por decir 3 chorradas aparrete batikan ez dala serio, baina nire ustez hemen plantatzean gauza asko serioa dira. Egia da, gauza bat, me he puesto intensa pana. Es que Barka. Ez baino, de hecho, gaur plantatu ditugun zalantza asko, en plan, nire Ez ustez, que asaten- ura botako. Ja, ez que da, isiliten un gau bazpare. Ez baino, gaur plantatu ditugun galdera asko nire ustez serioa dira. Bai, a ber, nik uste jende askok pentsatzen ditun gauzak diala, baina Inorrek ez dizkola ezin dezu inoai aurre. Ja. Ja. Danak Hombre. pasako ga fase hortatik, nik uste. Bai. Osea, igual, gu baino zarrodan jendia dago entzuten eta esaten en plan, Menudo anda maja, pringaos. pues claro, en plan, danak egon geha, hola. Bueno, hori pentsatzen emazue, oie, ba, gaztia gehatek, quiero Ta decir. punto horte izte basea balasai, porque mundu guztia pasada punto hortatik. De Totalmente. carrera bukau da frustrau, o eskola Hori. bukau da ez jakin zein. O hasta, jun bide batetik handa, gero bide hori ez gustau da, beste bat hartu, oza, ez daude, Hori. oza... Notak, obviamente. Bai, porque presio hori da, kasu denbora osoan, de, boa... Ta bera nik enula nota asko ber. Tanaria gobio bitenitzen. Ja, baino beti zaude, batxen ez beti zaude, como, agobillo... Selekti. Ta, agobio bizi, selekti da, como, zuen. ez bale mazo Bai. selectiten o selectiatatzen inutia, zea, da. Ni como, jura burua jute zitaitela, ja. Osea, ja guain pentsate da zatet, burua juntan danikan. Bai, osea, nik ustet Pixka hori, bai. gehi osala, Osea, klasetan sartzen kiston ondo presioa. pasaten une. Osea, kiston. De hecho, klase igual egin, ja? Bai. Osea, kiston posik nago, galo. Osea, Batxiko ez- epokataz, baino, estudio zentzutan oso gasik pasan, nik bentzat. Esperientzia atletikan oso guaia da beti aldaketak ukitzia, baina, karo, gero ikasketa, ba, bueno. Barkau eske gora honai. Zertaz gauze. Batxin, behin junitzen zuen gela kaso itea. Serio? Ines baten. Eta zu kriston kabra hauta zina. Por? Mobiak enduzi zuen. Zenek. Zeba! Zenek. Aima... Osea... Zenek. Baki zenek. Baki zenek. Ai, ja. Zeba? Alarmako eraso nauzin. Irakasle baten izena zoan du. Txoki bat izango zen. Txoaki bat izango zen, Ah, fijo.
Porque gero erai maixo eta ire... Ai, dale con maixo, Tandereño. Puede ser da sabi Kasi urte. gaizki da. Irakasle. Zain izan ezak. Aztu nintzai. Bai, Bai. dudan bani masabeo. Ta, como si ez desula eserriten da berdezula demora bat zure burua aurkitzeko... 100%, Osa, kiston gaizki, nire ustez kiston gaizki dago ikusita, temporada bat hartzia zuretzat, Bai. ta matula jendeak zetula, buah, nioza Ta batiko, ez kritikau dik da eserre oraitea, egingo. bai. Ta, Kiston como, bia kritikatzen. ba, igual askok ez du eserreite, baina igual beste askok berdue pausa bat. Esan du, inberdezula, hola, dena segida. Osa, zenek esan du Guztiz. hori. Ja, baina eske hola, osa, da como hola erakutzi gue. Ja, baina eske berez Korrika pentsatzea bizuna. txoaki bada, osa... Hombre, ta... Ez dakiz emat urte biziko zea, o lo que sea, ta... Osa, jumberdezu urtero, alo... Hola, pausa... Osa, ez, bakoitzan nahi duna. Guztiz. No sé. Ta mendikan Bueno, lasaitasun mezu hori bat da. nahi du bialin. Bai, danak pasatzitugun etapak diala, eta urrengo etapa Ta gu, zein amaz- izangoan jakiteko. Amazi irekitan urtekin bezala gaude, osa. Bizitza ez dala asko aldago amazi urtetatik. Hori da. ziur. Ez. Igual gaude. Aldatzaianak ikasketak dala baina gero... ez Baina hortik aratago gauza gehiago dela. Guztiz. Ta berbalen mazu denbora pentsatzeko, pentsa hula zai. Ta norbaitek esaten emazu gaizki daola, ezin kaso. Bueno, da kapitulo maravilloso honekin bukatzeko... Erakutzin goitugu, no? Nei eta gustau neria. Ja, eski niola ikusten nahi nahiz eta barka A ver, gauza, tiño, bukaeran zebain dezu toldori, osa... Ez que nuna iten amargo. Gauzat izango de nire zatiak honena dio. Bai, Zein ja, bai. bai. Porque es que... Baina zuk, Zuriaz hauzuk hankakin dituzu, no? Me oño, porque... Vale. Zein jasue. Zenekin aztegan erekin. Bai. Bale, lehenengo altzaingo naiz, bueno, bai, altzaingo naiz, eta gero komentatze du, bale? Alde zu bitarten esan zenekin du zer. Goikoa anekin do, kiston bulon dia. Jo, baino- Erdikoa Nick Jonek, ta beko toldo zarrori ianek. barkao. Bani, Txoin. ez. Esan berrakat, tope detalle politerutu zetela marmarrian ian jarri ezula, en plan, onena. Aurpegiakin, Bizezu, marmar, oida, ian, eslei. Igual merch atea berko nuen. bai. Nire ustez bai. Holako kamiseta bat. Bigarrengo Sudadera, denboraldian merch sudaderak, bat. mese. Ados bali masa beste, idatzi o komentaiotan zoze, no? Bai, Bai. venga. Bueno, ena ona ados da ile koloriakin, Etzeon beltza, nire Vale. defensan esan berdet etzeola Vale, beltza. baina baseo Ta gero marroi esan ilun berdet, bat. Marroi iluna zen. Barkatzei zuet, ze bakit kariño asko kenin da daula, eta... Bueno, gero esan berdet, aurpegiakin bai, pasentzea. espazioak gaizki kalkula. Baina, bueno, bai egia da, merituak haula zeitzeten eginan bitarten eginan Ja. beste pertsona Eskerrik asko. margotzen orduan, barkatzei zu eta de hecho hau kariño askokin gordeko, Bitartean erakutzi zuria, ne? Egun horrea, bai. Bat biruri zer da. Ostia. Bale, orduan, goiko partia Jonekin du, erdikoa nik, hankak bos, anek, bale, torri buelta hau, serio. Eta guain, zerrarua dan hemen erdian Ja. egotia. Es que, Komodo. hombre... Esan berdet, bueno, bastante ondo. A ber, egia proportzio aldetikan jertziakin pasain naizela ze irute zait. Bai, nik galdera bat, zer da bat? Ez, porque nola magiz Irakasle. irakasle, pues baloi bat indizut, bat bigiru. Pixkat sartzeko, Oso ondo. giro hortan. Zeuzena ezu... Ondo, musu gorriak ere hor. Nik ez deten ulertua Hori zebakasun... topezu da, oza, hori ninberdu. Ja, baina zebaka Bai. parri albo bateaka. Porque beti parrez da. Porque alde bateak agarra egititen parria. Vale, aldu Oso esan. Eta azkenik, bueno, Jone, zure txanda. Ai, eske gaixua. Vale, orduan burua nikinet Ian Ruizek, Enborranik. eta hankak babeak. A ver, nik esan berdet, enborran... Alde zu buelta hori. Esan berdet, enborran enaizela asko esmera hori. A ber, eske nik zure... Eraztunak indizkizu. Zer da, hau, tronko bat? Tote bajin Bai. oso. Baina ez de jantzen, tote. Poltsa, Ja. poltsa. Poltsa bai, poltsa egia, Poltsa bai. eta aruak de bai oso zuda. Bai. Esan berrakat de bai, bueno, hau zukin dezula, baino nahiko hanka planuak, zapatia planuak, Baina inoiz ditut planua jazte. eta ez dakiz eran txakur bat, Txakur bada. Xago. Ne, txakur bada. txakur bada, bueno, ikusiko zenuen. Ta polita jano erakutze bakoitzak zuena, pizkat hola despediuko gea, ez?
A ber, hola ikusitea irurak bai, no? Bai, Ikustea? No? Rengo kapituluan mai gainean Presente eukiko hongo da. dituzue, bai, Superpolita. beti ongo zazte presente marmarrianen. Ta honekin bukatze deu, ai ama, gehionak itzein zuekin, erdian nao. Ez dakizo ze gehiona zuen esan, baina nik bakarken esan kriston ondo pasaetela. Arrepente beten naizela hain berandu ekartzia zuei. Bai, osea, guai, no? Claro, errexena. Bueno, ba, hemen gaude. Baina ez, asako gustatu zaitela zuekin hitzeitia hontaz, espero bigarrengo denboraldian, denai berdina esatietze, beti esperientzia Ja, onak claro. eukitzeitut, baina bigarrengo denboraldi baten pixkat ona etorri da, aldeu hitzein, aldeu berriz, pixkat arte hau, Bai. ez, berrizin, Bai. eta gure bizitataz hitzein, eta ez dakizo zer gehiuna zuen esan, ni oso eskertuta zuek etortzeaz, que os amo, honen azazte, bai, errepikatzeko moduan, Bai. jendeai animauko zenioen hola etortzea. Bai, Bai. etorri. Osea, Lagunarteko elkarrizketa bat. hau inoz ez dugu esan, pixkat kontau, igual jendia proposatzen ditenen etortzeko urduri jartzea, osea, pixkat kontau. A ber, osea, anetan etorri ga, Ondo pasatzea. Bai. gaina ni justu eta asko gustatzen grabazioa eta ora, baino. Ta hori nik asko eskertez, zebaket nire gatekan itezuela. Baina hori. Erresa jartzezu. Interesantia da. Bai. Interesantia da gaztian artean entzutia eta. Hori da, eta zuek bain gauza interesgarriak esan dituzue. Hasiko honekin agurtzei zuegu, eta hurrengo kapitulu arte. Mua! Ai, eman pasen Wow.